daudela ikustea. Nik esarrita emon izan ditut nire klaseak, esarriko da zertxoa. Baina hasieran nahi dute kartela baitako, eta bertatik egin nire testuei azaltzen da. Kartel hori ez da nire frutua, ez da nikar aitatua ere nola izan behar zuen kartel hori, baina gero dedira, hauze da lapurpenez nik esan behar da. Eta hortze ikusten dute lapurpenez dara. Kartel simplea da, baina gordina. Zertatik da gordina? Jainkoan birozik ikusten dut. Eta aizkora aldamenean zematarik hori gordintasun handia da. Eta behan aurkitzen dugu ama agintea, patriarkalismoa. Aldamenean ikusten dugu patriarkalismoaren erasoa. Eta ez da atxilako ipuina bakarrik. Gaurko berria, notizia da, periodikoetan. Halako norbaitek bere emaztea hildu bera. Emakumea hilegi. Beraz, zer ez ikusia dugu hizkuntzen jatorria eta kartel horrek. Hori da arazoa. Nik ero hilduko dodaz detaile batzu tekstotik, baina hortze ikusten dute. Antxinakoak nola armatu zuten ama jainkoa. Ama amundia. Kosmikoa. Zan be, amatasuna osotara doanean, amunditu, antu egiten da. Amunditu, antu esaten da, hemen, baina zabalde bai, larre bateri entzu da antu. Antu eta amunditu, berdina da. Emakume hori antu dago. Amunditu da. Umea da karena. Eta horra gertzen da, idolo bat bezala. Bara, antzineko jainkoa. Berritorako urpiloki. Seguru duki jainkoa den loki. Eta ama bilositara. Ama da ugaritasuna. Ama da anoa. Anoa da jakia. Horti dator gero pano, Asturias da, pano, eta pano. Ama anoa da. Umeari jaten eta jaten emoten. Bizida osotasunera dakar. Baita bepentzaren hori ama jainkoa, jainko hitza nondi dator. Tinkoa, nondi dator. Tinko, jauninko. Bizkaian badagoz, eskrizutu da, jauninko nomine. Abierazten da berak hilarkietan. Jauninko nomine. En nombre de Dios. Pero hemen diote, ezarrartean, inko jauna. Batin horretik zein ostetik. Batin jauninko, zein inko jauna. Beraz, inko bilatu da izena, atorra jainkoari errestiko. Inko. Zer egin dabe inko horrekin? Ikono. Hori ikono bat da. Indio Refiaga, grekoa, inbali, lanana. Nastro apur bat,
Benean, bardin-bardina gertako ez dari. Originaltasun adierazia izateko. Inko nola da. Inko jauna da. Inko ez arra ez emea. Euskerak ez dauka sexutasunik adieraziko. Jainko da. Ez da jainko za. Jainko za ez da existitzen euskera mundua. Gero lotura bat eukitea erromanik baimitatea da. Nuri dator inko atua. Eina. Goian dago hande bat. Begitu espera, barandian gure profetean. Barandiaren temari buruz bere mitologia baskari buruan, azken izan da bere ustez dira bera hori antzinakoen ustez zerua izan dituen, zerua edo bai. Bueno, horrela. Bueno. Inotzi, goti dagoen ura inotzi egiten da. Inularra da, zeru igalean dago lainoa. Eta inusturi da zeruan sortzen da, edo inizitua zeruan sortzen da estukunea, eta hitz asko bezazten diranak. Zeru Harik izan dut, egin haut, Euski altu badanean, eta bero dagoenean, nonbait esaten da, egin haut! Zerua, Euski topean dagoelako, eta bero egiten duelako. Gaur ez, bihar egin dago, atzo egin zuen. Gaur ez azaitxoa dago. Beraz, ikonoa, inko, dator. Eta inko dator, nen semea. Edo ala. Inko. Baina, inko amatasun munduan da. Une bat etorri zan, eskoradunak etorri ziran, eta borrokan hasi ziran, eta ama inkok ezekian semeak gudurako hasten eskolatzen. Orduan ama eskola baztertu, eta aizkoradunen eskola sortu zen, eta ipini titulotzat jaun. Hori gertatu da Babilonian, hori gertatu da Grezian, eta Euskal Herrian. Ja ez dugu izaten inko, jaun. Jaun inko izaten dugu. Eta relaturaz jainko. Oda, jauna da. Beraz, hartu gara amaren mundutik, aitatarren mundura. Horrez dago kalte handirik, gorruka eta gorrotuak heldu ezker. Baina hortako arazoa. Zeran gorruka eta gorrotuak heldu. Eta amatigatu. Amatigatu. Latinez, mitigare. Mitigar. Gozatu. Amatigatu. Hori euskal itzatik aina da. Hori, era beharko gentuke, gaurko gizartena. Amatigatu. Bata gozo, afrikanazio, bilantean, amazik, gure ganei. Atzean galditu dian gure ganei. Afrikan. Amazik egiten da hitz. Eta, bai, gure ganei etortzen dira. Ziur gure artean, gure herria badago amazik, bakan egiten. Horret, amatigatuak izan dira. Euren eskola. Amak eskolatu, amak ezi, amak edukatu.
eduki. Euki esaten duguna. Edukatu. Edu. Zure eduz. Zure edu da modu esateko hitz simpleena. Edu. Ito hori dator eredu. Usi, nola horrezkiak gehitzen dautzen edu hori eredu. Edu berezi. Edu zan Sumeriaren eskola. Edu. Taulen edukoa. Taulak egitez ikusten guk. Papera ikiltu dugu, kadernak eta ikiltu duguz. Eta orain tablillak bez, baina elektronikoak. Taulen eskola dugu beraz. Taulen, modernuen eskola dugu. Eta arebe eskola ikastenak egiten. Amaren eskola. Taulen edukoa. Geure edukoa egiten dugu. Baina gozen ama zerretik da maestra. Maestra ditu ez gero berreak sartzen gauza artean eta komposizio bat dago. Geurek sortua baina. Ama egipziarrak bere matua dauka. Eskuman usteko dauka. Baina, bai, eskuman dauka matua. Eskuman dauko hank. Bizitzaren signoa dana. Gurutze egizia deitzen dana. Eta ama matuatu. Matua makilatxo. Pero makila film bat. Abierazteko agintia bera gandauna. Ama matuatu. Hortik gero etorri da mazo. Erderak erabiltzen da. Gure artean makaratu estena nian mazo. Eta matutu desan da makila jo esan dira. Baina maizu, hortik dator maizu. Iparraldian maizu ez da esaten. Baina hartzen da Egiptotik reren alabetariko bat nene, eskola maestra. Hortik dator herrientzak. Guzi, errenenet eta herrientzak loturari duten entzak. Baina lotura daute. Erderaz, regenta da. Eta regente, beste titulo baterako izan da. Herrientza, euskal maestra. Eta gaztelaniaz da maestra. Amaren eskola argitako. Hori ez da diskutigarria. Ezi edukatu amaren eskuetan egiten da. Eta umeak amanegana gatoz. Eitaren indarra eta babesa ontzat hartuko da eta gustora. Baina ama ziurtu dute. Amaran ziurtasun orokorra daude. Eta hori ez da Antxina izan zen, hori gaur ikusten duguna da. Ama orduan eta orain bardina da. Amak ez da aurreratu. Aurreratuta dauka bere bizitza. Eta bere umerekiko harreman. Eta umea bardin, amarekikoak bardin. Izan daiteke zorionekoago, argiagoak eta erosoagoak. Baina hortxetago. Amatasuna kosmoko agintea da. Kosmo horren dominioa gizakiaren gainetik dago. Kosmoa ez da gizakiak gaitzetu dominatzen. Kosmoaren babesean dago. Naiz koban bizi, naiz txabolan bizi, kosmokoaren babesean ziru sentitzen da gizakia. Amaren munduan ez. Gaur ez dago argi, baina argi dago nian zeru osoa urdina dago. Dana urdin, mendien ertzeraino. Egia. Mendien ertzera. Hori aman gona da. Ama dako goiti babeste. Horretik amak gona,
kapa zan nahi dut, gainikoa urdina. Zerretik horregatik. Eta amaren dominio hori gozoa paradisoa izan zen. Zaharan, hor nun bete paradiso izan zen, paradiso hori patu izan. Goratenean erditzen da, eta liburu santuetan garatzen da paradisoari. Zunean, ala ostean, guztiaz ahazten garetik, ala guztiak diskutatzen den tokitik. Hor, normal izan zen. Eta guztiaren bidea, ondo zaintzen ebez. Aztek handitzen da. Baina, ez bilatu ingelesean, euskerean baino. Eta ez bilatu ingelesean ez da euskerean baino, oste da. Azte eta oste. Bargitak. Euskerak dana argitzen daki. Euskaldun argiak edo argitu. Eta indoeuropearrak nastatzen daki. Izkutatzen. Amaren begiradetik izkutatu nahian bezala. Eurak dirala, egile, sortzaile eta lehen adierazteko. Buruta hori, beritu galko politikara eta bardina ikusko duzu. Gero gara, euskarari eskatasuna, gero gara euskarari, edo euskal munduari, eta zure aitunak zer egiten behar uste duzu ba. Gauza bera, baina alkarren garako ezaukidea, ez da erreza. Indarrako herria, amagaz, amatikatu bat, ala gorrokara tentatu bat. Gorrokara tentatu bat askatasunera eta gehienik eriera. Beraz, ez dago mundua banatut horrela, ez dago banantasun zen hori bakotzaren batuan dago. Harrigarria da, egon daiteke zela, emakumezko aitakierrak edo matxista. Eta ostera, gizonezko feminista. Egon daiteke zela. Nola banatzen indar horrek, bakotzaren zera da. Baina eziketa, ziur eziketa baten ondorenga. Aitatasunaren, aizkoraren historia. Ez bakarrik aizkora izenaren historia, ez babe, armen historia, horrek azazten da aitatasunaren unea, eta hori da ikusten da Babilonian batezte. Babiloneko figurat inguruan, abadiak idatzi zuten, enuma egiz, poema horretan. Gero, imitatzen duten gerretuak, eta handia gozten, zakarteri handia gozten. Gerretuak, aurretikoen historia, arraz, euskatzen daño edo ziren. Ikeren nazti din totalek argitu egin zituzten. Baina euren antzeko hizkuntza karregatua. Atzizkiz karregatua. Grekoen deklinabidea ikusi, edo latinaren deklinabidea ikusi, eta mustua gauza ratia da. Bost deklinabideen berezik. Eta gainera, bakoitzari, 3 sexo ipinia, arra, emea eta neutroa. Euskera opina dira. Eta gainera, hitzaldian, hitz bakoitza,
bere sexuaz konektatu behar. Horrek dira barbaroteria. Barbarotzak ingo ezan, baina beretako erratik da. Amatigatasuna nahi eberako indartu. Eta garen duzan zintea, gure gramatika biderako, ugari behir. Eta euskera da zintea. Amaren eskolako hizkuntza titulatuko dut zelana. Amaren eskola inor dudatan ezin jarri. Hori goko kultur gintzak badaki. Eta guk eskola egin dugu, ikastola egin dugu ezkero, hori izango da euskararen salvazioa. Euskararen etorkizuna horra. Amaren etxeko eskola, gehigarria daukala kalean, eta euskarari emoten dutzu, behar duen tornuia. Eta fama. Bertsolariak esan ezkero zuen ez. Bada, amak egin zuen mundua, etor tekstua argi dago, Sumerren agertu zana ama utu handi. Amak egin zeru lur. Ama utu, ama zerua zeru. Ama zerua Nut legez agertzen da Egipton. Uneri begira dago zeru osoan, zeru guztia hartzen dau. Honek begitu zein internetean, zuen hor, figurari begitu tanto boko duzuen zen, jainkosa honen figurak. Nut, maat, izenagaz agertzen da, maat interpretatzen da, ama, aita. Maat, ama, aita, beraz, amak, ez da bertertzen aitaren errainua. Amak, barru onartzen da. Zeri da, aitak, amaren errainua hartzen zuen, hori da jakin behar da. Maazu da hona. Maat interpretatzen dugu maite. Zori, duzku inorken duk, maite eratzen da maat. Bere egitura da amaita. Para maitasunaren persona bi dira, eta ondo espresatzen dabe maitasuna. Maite, lehen umetarikoa da, Egipton, erra. Eguzki, errainu, eta horren sandarietako bat da, ora. Bada, kosmo guztia inguratu zuten. Kosmo guztia baina abereak, animaliak, etanak bateratzen zuten hizkuntzarako. Hori da, benetan amaren eskola. Eta maat gehi matre, grekoak eta latinak ostu zutuela. Beraz, grekoan ez bilatu originaltasunik harrapatu handikuna. Latinen gutxiago, originaltasunik ez bilatu. Originaltasuna bilatu behar zuen Egipton, edo Sumerren. Edo eta idazki bako herrien ahozko jakituria. Euskeragan, batezbe. Zerretik nien euskeragaz batezbe, bada antzinako hizkuntzak ondoen, memoria ondoen zendu duena, euskerrak profeta batzurik. Euskera da Euskal Herria. Eta beste askok astu egin. Hori, kosmoaren, oinamendiko inguruaren gotortasuna, edo Euskal Herriko
itsas baztergoarena. Ezagutu Euskal Herria, Bizkaia, Gipuzkoa, Nafarroa, eta badago halako goiko ordeka da Araba eta Kastilla. Badago jauzi bat, lur jauzi bat, angulo mundutik amnamen dira, eta hango gurdiei, hango saltieri, zarera eragozten dien lur jauzi bat dago. Horrek asko zaindu digu gaur daino. Hemendik aurrera ez, hemendik aurrera ikastola, jakituria izan behar da. Gure unibertsitatea ez da sartu, esan horretan. Ez maiztua dalako. Askatasunik ez daukalako baino. Gure unibertsitateak ez da gure akademia, ez dauka askatasunik hausak biz investigatzeko. Gainera, guk bere txistez esan duguna. Ez investigatzeko ordaintzen dute, soldata. Investigatzeko ez dezake. Esan ez, hortik ez gauzi hori bitekaldua da, ez hori. Ez investigatzeko soldata jasotzen da. Guk ostera, soldata jaso barik investigatzen dugu. Askataz. Ikusi gure itxamendi zelan lehik duen bardin. Han eta bardin hemen. Zela munduan aurrera. Ama jainkoa bakarra da munduan. Ama jainkoa izen askorekin ezagutzen dugu, baina ez dira ama jainko asko. Ama jainko berdera da. Naizta eduki Anbotoko Mari izenak. Mari, aurreatu nahi dute, izena legez, ama enra. Mari izen hori efitola agertzen da, eta hango edo emperadore edo bate baino gehiago dauka. Eta hori zabaldu zan, eta Mari Sumeriaren aioko da. Neo-Sumerian sortu zen Mari izeneko herria Eufrates eskumaldean. Batazestiekin lotura handia eta eukana Mari izeneko da. Eta Mari da gure jainko zaren izena, Anboto mundua. Eta hori geratu da Iberian Mare. Katalanak ere Mare. Eta frantzesak Mer. Berbera da. Amare izena. Mer. Mari guretzat. Uste dut, Mari, ustero bizita egiten diotela bere mendiko zuloan. Uste dut hori gaztea bani ez girotak Mariren gora joan bada bide latza da eta arriskutsu. Baina badago hor beste Mari titulo bat da, dama. Baina dama hori da titulo antrebestua. Mahat izan beharrean dama. Zer gaitik? Aiten mundua etorri izan zela eta orduan mahat izan beharrean dama. Eta hori ikusten da baita de Babilonian. Arteko zaindua bedeitzen jatzo. Eta Jona Gorri, Pirineoetan. Jona Gorri da entolna, ekur santutegikoz andrea edo senyora deitzia da ez, nire guztietan. Beraz, izen asko, baina ama bera. Eta goazene, anutzak, eta ikusten dugu Nepalen Saraswati. Deitzen diotela ama eskola ematen duen jainko amari Saraswati. Euskarazko itzen moten da, ez da?
hori ezineik aztertu Saraswati. Baina ala deitzen da, eta Nepalen dauko bere templo bat zaharrena. Indian de Alsace pitu beste batzuk. Ara joaten dira, mintzoa atzenatuta dauken umeak. Han, Jainko amak argitu ditzak. Eta ohitura hori, Euskal Herriko hori bate baino gehiago talek jaso da. Hemen sarreran entzun dut. Eta ni Erregoitiko semianaz, eta Erregoitiko Andramari, Idoibarzako Andramari, ara joaten zeran inguruko herrietako asko, herri eta Morga eta beste, ama, euren umea eroaten, zetara, Andramariak argitu zitzen. Euren mintzototen dura garbitzeko. Amak zara iguatu bat. Eta, ara, Nepalera joan, da hormetan idazten dituzte, euren hitzak, eskabideak, orazioneak, amari eskatzen. Eta gramatika zaharrean, oraciones gramaticales, ikusi gendun antxina. Gero desagertuak izan dira. Hori, legin bat hori de oraciones gramaticales, hemen estrukturalismoa. Oda, dana hil, dana arraz hil, eta berriro sortu. Zementua gaz eta riagaz egiten dana bizena. Baina hori ez da bizitza, hori ez da biziera, hori eriotza da. Bizian, bizkor jokatu behar da. Bizian. Hori egoki da baita hizkuntza batua eta hizkuntza bideak egin nahi dituen ari adiraztu. Hizkuntza bizia izan daitela eta bizitik aurreratzea. Eta ez, inor hilda gero, ez dago bizitzatik. Badantako hornak, eta hori nahiko nukean hemen agertzea, baina hori agertuko liburu baten hori Saraswatiren temploko orazioak idatzita hormak paretean. Adierazteko munduari. Ikusi nondik gatozen, zer ikusi dugu eta noragoa zen. Baina, amazortzikazen izadikoa estrukturalistek, edo amerikanako estrukturalistek, eta indoeuropeismoa asmatu, inventatu, baina taulara, eurek azalpenak, euren burutik sortuneko monstruak dira. Eta hori ondo zaratzen dago Italiako autore batek. Giovanni Semerano. Bera izan behar dago Sardiniako dialektoa ondo daki eta handik ateratzen du. Ez gatoz erromatik. Gu Babilonia aldeatik gatoz esaten duena Semerano. Arrakasta hondirik izan du ez dakit. Ez behar bat da. Ondino entzunot beste batzuen eskutik Italian oso atzeratua da linguistika. Etruskua ondino ez dutelako argitu. Eta bakintzu gago Siberia. Iberiarra unitxu batzuk argitu dira, baina beste batzuk argitu ezinak eta nekezak ikusten dira. Eta eskerrak esaten dugu, zuen behinetein, euskadunok. Zeuen izakera eta zeuen burubidea matar, barik iraundu zuela. Bada egitan, harrigarri da euskara bila da harrigarri da. Bai, nik kontuz, bakarrik egiten nuen burruka batez ere,
Babilonian gertatu zen. Sumeriarra baztertu egin eben, Sumeriarrak aldetu ziran, eta han Babilonian figura eta hundi egita eta hango arrabeek, euren teori egin. Eta, ama Tiamat baztertu, erai, zatitu, eta bere soina goian zati bat, itxasoak beste zati bat, eta bere senar barria hil, eta haren odolaz orea egin lurrarekin, eta gizake barria sortu zuen. Magia, utzak. Magia. Magia da, amaren kontra dagoan jokua. Ama, amaka. Amatu, amakatu. Amagai, esaten da bera. Politikoari begitu, amakatzen da dira. Engaiatzen, jentea, promesa egin, baina han ez dago amarik, han omen ez da sortuko. Amakatzen ari dira, magia egiten ari dira. Hori egiten dago, Babilonia, baina sarkor eta Egipton amakatzen da, baina osoago, filosofokiago, Egiptoa filosofo ona dira. Bere jakitu ikustia baino ez dago, eta nola ez dute ezesten kosmoko jainkoa, baina kosmo jainkoa nahi ditue batu jainko batengan. Da jainko bat hori euren gizonezko jainkoa da. Bata! Nik irakurriko du, bata. Zergaitik, bata. Askorekin bata egiten dutelako. Eta hori argi dago. Zazpira bat esaten dugunean da, zazpira bat egiten dugu. Batean danak. Jainko guztia bat, eta horretan ipiten dituzte. Eta bere magian zertan da, bere bihotzetik ateraten duen asmoa edo benetasuna ahoz botatzen dut, egiten botatzen da. Eta euskerak bihotz, ahoz, ginen da. Bihotzetik datorrena ahoz botatzen da, Eta gaitik euskaldunak bihotz honekoak dira, eta bihotzez maitatzen dugu, baina hori ez dago bakarrik, hori Europa guztiak eta kultura guztiak, bihotzari moten dutzen, Egiptoaren moten dutzen lehentasuna, beraz, Egiptoko psikologia bihotzia dazten da, adimena bihotzia, eta handik ahora dator. Beraz, izkunea, bihotz, ahotz. Behar, duntun egiten da hotz ez da, baina ahotziaz espresatzen da. Eta horrek egitasuna, sormena emoten dut munduari. Eta horrela sortu bere bata. Abata. Abata ezagutzen dugu, norra. Da, komentuko lehen fraidea. Abata. Eta gite nola daitzen da beloken. Abata. Abatea. Abatea. Eta bizkoiaz, abadea. Gelditzen da, ondi abadea badagoz eta egongo dira manaka bat, baina hitza egitela gartu benepe. Gipuzkoan, apaiza. Nio galdu dau bere, zera bere soinua galdu da pizka bat, apaiza gelditzen da. Apaiz. Apaiz piku, apaiz bebai, baina abadea dato, abadea. Eta idazki batzuetan agatzen da padarra, padre. Egiptoko padarrak eta monjeak adierazten, padres de Egipto, padarrak. Eta euskarak bat esaten dau, bata. Eta batari eman dutzo lehentasuna. Eta bere numeraretan bat bi da. Eta ez da on. Aztertu egin dau, inu, on horren detailetxu hori. Da beste hizkuntzetan un geratzen dana, ez da?
Eskerak, Egiptoko misilariak olaino heldu ziren, eta horren detailea daukagu Irune Belgian, baino heldu ziren, eta bat esatera eratzko utzi ziguten. Influenzia hori argi ikusten dut. Bat, hortik datorrela, eta hortatik, eta abata. Turkioak epe, tatxa. Bai, tatxa,